Bueno, va listo. Ema de Jeu. Ben daukat, sailkapena. Hasiko naiz azkenengo, bueno, azkenengo ez, laugarren, bosgarren eta seigarren postun gelditu dianak, baina ez du esan nahi esango dituten ordenen gelditu diala, bai? Baizik eta jo duten ordenan arabera, pues gelditu dia postu baten, baina bueno, hoy ez dut esango zenbagarrena da, bai? Ordun. Bueno, ba, etor daitezela, Iñaki Oria eta Anetxe Zarreta, txalo bere bat. Etor daitezela baita ere, Ane Urreta Bizkaia eta Irati Arzeluz, txalo ero bat. Arteako plazako mai baten gainean. Bueno, eta hirugarren bikotea, lehenengo hiruetan sailkatu ez dana, Nahia Dorronsoro eta Irati Artagaga. Txalo bero bat, hau bentzat ere. Erritmoz jantzitako hauts biluzia Irrintziei galdetu norzen Maurizia. Aioiei norzen Maurizia. Erritmoz jantzitako hauts biluzia. Bueno, eta guain bai, guain lehenengo hiruan txanda. Hirugarren postun, gelditu dia, Eneko Urkola eta Julene Sarabia, txalo bero bat. Bizitza sortzaileen etxeko morrontza, apuntzera plazara zetorren ahotsa, aioian zetorren ahotsa, bizitza sortzaileen etxeko morrontza. Bueno, bigarren postua eta ja lehenengo zen gelditu dean jakingo deu. Bigarren gelditu zaizkigu, Irati Arzeluz eta Josu Garmendia, txalo bero bat. Bizipozen basotik antari bazoaz, bidaide izango da panderoa joaz, aioiai panderoa joaz, bizipozen basotik antari bazoaz. Bueno, eta lehenengo sarituna, o lehenengo poston gelditu diana, bat hemen daukeu, Ane Etxe Zarreta eta Sara Iriarte. Txaloro bat eta zorionak. Arteako plazako mai baten gainean, sentimendua kantu bihurtzen zenean, aioiai bihurtzen zenean, Arteako plazako mai baten gainean.
Bueno, ba, listo. Honekin amaitze dau txapelketa. Azkenengo abesti bat joko dute. Eta, bueno, eskerrak eman etorri zaten guztiri ikustea, parte hartzeare bai, eta zuere bai, jura du lanak iteagatikan. Eta, ia, datorren urten berrire ikustean, bai, mila esker.